Lurralde aurreratu dela Europa mailan, eta beraz beharko lukeela bilakaera bizkor bat eduki joera nagusien arabera. Funtsean esango nuke lortu beharra dagoela denon artean, ez dago enpresa lehiakorrik, langile lehiakorrik gabe, ez dago langile lehiakorrik formazio onik gabe, eta ez dago formazio onik ez badago ikerketa eta garapen importante bat lurralde horretan bertan nondik gauzak berriak ikasten ditugun eskolek transferitzeko eta enpresetan aplikatzeko. Gehitze bidezko fabrikazioa da fabrikatzeko modu bat. Hutsetik gehituz sortzen ditugulako piezak. Orduan guk erabiltzen dugu 3 mailatan, lehenengoa eta hedatuena dana prototipo bizkorrak egitea. Bigarren erabilera molde berriko piezak egitea da. Orain artean ezin zirenak egin. Hirugarrenik konponketak dira. Azkenik badago beste joera bat eta da geruza ezberdinetako piezak egitea. Abantaili nagusiena material gutxi erabiltzen dela, orain artean ezinezko ziren piezak fabrikatzerik badagoela, eta gauza importante bat, oso garestiak eta oso handiak diren pieza batzuk, modu errez bat konpontzeko ematen dutena. La fabricación aditiva es una revolución en cada vez más sectores industriales. ¿Te interesa? Preparados para la 4ª revolución industrial.